Cocha.info. Urte pasa dira azkenekoz greba feminista deitu genuenetik eta planto egin genuenetik. Urte bete pasa da borroka feministara batzeko aldarria plazaratu genuenetik eta ordutik COVID-19ak eragindako pandemia zeharkatu gaitu guztiz. Pandemia hau ez du soilik osasun krisian agerian utzi, baizik eta bestelako eta jada aurretik zeuden bestelako krisiak agerian utzi ditu. Eta kasualitatez eta ohituak gauden bezala, kolektibori zaugarrienak izan gara kolpatuak. Hoien artean emakumeak eta emakume arrazalizatuak bereziki. Zaintza lanetan ibili gara eta bestelako lanak utzi behar izan ditugu hauek egiteko, jazarpen poliziala eta instituzionala jasan dituzten emakumeak ditugu gure parean, mugak militarizatu izan dira, eta bereziki aurten borroka feminista antirrazistaren apologia egiten dugu, gure artean ere feministok zuritasuna eta arrazakeria lantzen gabiltza, zubiak eraikitzen, mundu mailako ekimenetan parte hartzen eta horretara goaz. Deialdiak Nafarroa osoan egin ditugu, Erriberatik Pirinioetaraino, eta Iruñerriako kasuan deszentralizaturik burutuko ditugu herri eta auzo guztietan deialdiak eginez. 7 eta 8 beste kasu batzuetan. Gora borroka feminista antirracista. Gora! Chapter 2.